Beno, tolosean, baina Euskal Herri zabalean, orokorrean, inauteriak maite ditugula zanberko da. Bai, baina etxean duguna nahikoa ez, eta gure artean ere bada, datauetan kanpora begiratzen duenik, esaterako kadizeko karnabaletara, tradizio luzeko ospakizuna, Espainiako ezagunenetako bat. Hain zuzen, horren zale amorratua da, eneko oro, zeneko arratsaldeon. Arratxaldeon, bai. Konta iguzu, noiz eta nola piztu zitzaizun zuri kadizeko karnabalaren ganako zaletasun hori? Ba, nik uste, e, bo, nik lasarte harren eta lasarte egiten da Santana parodia, eta, bueno, egun batean interneten trending topic bihurtu zen, e, nolasten nola dian gauzak, eta <laughs> e, esan nuntzer da, hau. Eta sartu nintzen, hasi e, nintzen nik uste, 2000 eta izan zen hori, eta sentitu nun, e, oso konexio fuertea, lasarteko Santana parodia horrekin, eta, bueno, ni, ba, kao, tolosa tigartu bizinaiz, da tolosako roliarekin ere, eta, eta uste tortikan konektatu nula. Me bai, bi mila eta ma hasi nintzen e, jarraitzen. Eta behin, e, inauteri hoiekin konektatuta zuk esan duzun moduan, e, izan zara noiz baitz kadi bertan? <gibit> ez, e, e, izan nahiz zazpi urterekin edo, e, familia neukalakoan, oza, sea, kai zinioiz izan izan eretzako, e, iri bat gehiago, porque familia eukietor, baino negia da familia horrekin, ez etela eukere harreman estuegia egia orduan. Beti egon da presente, baino ez etena izinioiz egon, eta karnabaleko giroa ez etinioiz, ez atiñoz e, bizi izan telebistaz ikusten dut eta eta jaizta. Telebistatik jarraitzen duzu, e, guk mm, irakurri duguna da ofizialki 8tik 18ra direla karnabalak, baina aurrez ere izaten direla dozenak aitzordu, ez? Horria, eh ka, o sea, karnavala da gauza bat, karnavalaen astea da gauza bat, baina gero e, txapelketa, goni jarraitzen dutena txapelketa. Eta txapelketa azizan ir, e, urtarliaren bederatzean eta finala izango da e, ostira alonetan. Orduan ba hilabete bat daramago horrekin. Eta txapelketa horretan ikusi dituzun ikuskizunen artean baten batek eman dizu besteak baino atentzio gehiago? E, bai, e, batzuk onerako eta batzuk txarrerako. E, Kaizeko karnabalean kontan hartu behar da, egun berroita ateratzen diala, orduan denetarik dago. E, baude batzuk bere zikionak, e, nahi balin bazu ezer garria ikusi, e, neri e, el gremio kora asko den zait, porque modalitate ezberdina haude, ordan bakoitza daukabere dauka bere rollo ezberdinaz. E, uh -huh. El gremio kora dago, e, punki zirko la lucha continua, e, deitzen den kuarteto bat dago, gero e, dago, e, donde fuimos felices, ari biez, osasun mentalari buruz itzaiten duen e, kompartxa bat, e, gero zeluren txirigota dago, dala oso famatua, e, ba, ironiaren erabilera gatik, bueno, dago da denetariko, oza, sea, dago eh, daude eh, proposamen superanitzak, en plan, mm. e, nik ezagutzen duten Euskal Herriko jendearen artean, ez dago eh, unanimidadea, zer zizan da ona, zizan da txarra, porque bakoitza dauzkagu bere, bere gustak, ez bakoitza mm. bere interesak. Bueno, zuk, eh, batzun batzuk aipatu dituzu, el gremio koroa, eh, punki zirko, la lucha continua, donde fuemos felices. Eh, Asteotan aurren emanaldi bat birala egin da, eh, euskaraz, katalanez eta galego zaritzen zirelako. Gaur dugu ere, palestinaren inguruan ere abestu dutela. Kadizeko karnavaletan aktualitateak leku handia duenaren seinale dau? Bai, eta ez... Eh traizioa hori da, baino egia da, e, behin barneratzen zial, oza, ni horregati gerturatu nintzen, bale? Vale? E, gauzak esaten zialako pues, munduan gertatzen zian gauzen inguruan, baino behin gerturatuta juten zian ikusten, benetan karnabalak bizitzari buruzitza egiten dula, eta nola bizitzari buruzitza egiten dut, ba, gauza hauek ere pasatzen nien gauza dia ez. Baina, adibidez, oso kuriosa izan zen, e, pasadoblearen egunean, justo, nik ikusi nuen, elduen, elduena izan zan, gau ez, eta umena izan zan goizez. Bueno, Bueno, kontua, e, elduenean, zegon e, e, talde bat, e, babarri ba, egiten ez, e, nola, e, nola katalanez eta nola itzen gaute euskeraz, e, zer da hau ez? <laughs> eta gero, ikusten dut nola umek daukaten askoz, e, nere ustez, jarrera e, egokiagoa ez, e, izkuntzekiko. Eta, ordan, denetarik entzuten da esan nahi. Eta, ez dago mezu bat, edo ez dago begira bat, daude begira pila bat, eta askotan kontra jarriak euren artean. Uh -huh. Orain, e, gogoratzen duzun pasarte bat kontatu diguzu, horien e, artean zein da gogoratzen duzun pasarterik polemikoena? Kantatu dian gauza, kesu nahi duzu? Bai, hori da. karo, <laughs> e, e, hemen kontuan hartu behar da, ni Euskal Herrikoan naiz, eta orduan daukat Euskal Herriko mundu ikuskera, bale? Orduan, horrek zesan nahi du. E, Guez gaude horren oituta, Euskaraz e, Euskal, Euskara zaiten dugunak e, kantitate bat gea, baina nik esango nuke nola baiteko homogeneidade kultural bat dagola. Ez dakit e, zen batera arte, eta ez dakit e, asko aldatzen ari da nazken urteetan, baina, baina, bueno, normalean horrela ikusi zen da. Han herri e, oso bat da kantatzen duna, eta daude gauza super kontra jarriak, pues, nik zer dakit. Ahi kantatu dute, em, em, dakit, e, dibortzioen kontuetan eta guzti hori kustodiaren inguruan kontatu, kantatu dituzte gauza super polemikoak, e, kantatu dituzte, e, bueno, oso famatu da, pasobleak dia gauza serioak, ez? Pasobleak dia tematika serioak eta gero kupleak dia humorezkoagoak. Ordan, oso famatua da, e, batek egitea paso doble feminista bat, eta gero kuple machista bat. Eta esan ez, hombre, nunga el dituzaz dure paso doblea ez, e, kupleak e, jan egin kuplearen kontra esanean, eta hori, horrelako gauza pila bat, oza, barbaria da bat. Bai, bai, e, bueno, denetik da hori. Ba. E, Euskal Herrian kadizeko inauteriek interesa eragiten dute? Baduzu horrelako sare bat, edo ba, bakarrik e... sentitzen zara zure frikitasun honetan baukagu sare bat, baina negia da sarea ez dela euskalduna. Osea, baukagu sare bat Euskal Herriko zaleena, baina e, gazteleraz funtzionatzen duna. Osea, ez da ez da Eus, euskalduna, bale? Ez dago hizkuntzarekin lotua. Uh -huh. Baino, eh gonintzen e, Ba, altzo nego, naiz, e, ikastaro ikastare baten, Euskararen historiaren inguruko ikastaro baten, hori da, nire, e, karnabalez dagonean, Euskararen historiaren inguruko ikastare no? E, eta, <laughs> Eta e, tipo batek esan zian super interesgarria. Eta esan joe jo, ba, nire aita zalea da, baina e, ba hori etxean bizitzen du. Eta hor da e, nik uste, gondaitekela kasu hori Euskal Herrian, jende askok bizitzen dula bere intimitatean bezala. Osea, ni saiatu nahi zen bezala, uh mm -huh. -hmm. e, nik adibiz Andaluziako lagun asko inditut e, bideo honetan, eta ordun gehien bat beraiekin biziet e, prozesu baina igual jende askok, pues entzute ditu gauzak etxean, eta eta hor gelditzen da. Hm zuen kasuan eh, aipatu dugu karnavala da, baina badira beste hainbat euskal komunitate txiki ere, ez da, streamerrak, bideojokoak, manga zaleak. Bai, e, hori noretzako super garrantzitsua. E, nik euskaraz e, gauzak egite ditut eta saiatu naiz, ba bideoak egiten karnavalari buruz eta bar, asteko gustatzen zaitelako ta eta gero e, Euskaraz euskeraz bizi nahi detelako, eta orduan nahi eta gauza gehien, eta liketa gauza nintzen egotea euskeraz. Eta horretan badabil, jende pila bat, eta nere ustez, e, just hau ere, horrekin <laughs> or oso erlazionatu ikusten dut. Osea, e, momentu antan egertatzen ari gana ametxe bat, porque hain egiten gehien gustatzen zaiten gauzet, e, gauza, riburuz, e, liburuz, nere izkuntzan, ez? eta uste Tau... eh, hori garrantzitsua dela, pues eh, gozamenak e, eh, gustatzen zaigune eramatea gure hizkuntzara. Mm -hmm. mm. Bueno, eta guk ezakizu ze gustaren zuten ari garen egia da, eh, luze e, eh, dezakela e, eh, gai honekin, baina ez da posible, baina bai jakin nahi dugula da Ostiraleko final hori, otsaiak bederatzi izango den final hori, nola jarraituko duzu? Zenbat ordu iraundezaken final horrek? Ba, e, eh, neri guztatzen zaitezatea edala e, eh, <laughs> bertxulaitxapelketan agusiko E, finala, baina alderantziz, Porque irauten du, am, ez dakit, e, e zen bat ortu. azten da gaueko beheratzitan, eta bukatzen da goizeko zazpiretan, sortziretan. Goizek Osea, gau pasa? Bai, bai, bai gau pasa. klaro, e, talde asko dira, amasei talde dira, eta bakoitzak ordu erdi... Bueno, amasei talde izan daitezke, e, denak sartzen badia, bale? batzutan batzuk e, utxik gelditzen dira, e, zulo batzuk utxik gelditzen eta bakoitzak ordu erdi, orduan derri gorri bardu luzea. E, eta zuek, bai... Nolako jarraipen egingo diozue horrieneko? E, bueno, inter, ni interneten, eta hori da, palomitekin pasatzeko gau bat, gainera izaten da. <hieres> e, despedida gau bat, ez? Porque azkenean hilabete bat pasatu ez du, zu, zure Andaluziako lagunekin, edo zure karnabaleko lagunekin, eta da azkenean gaua superintensoa elkarrekin, ez? Orduan, pues ba, uka bere rollo berezia. Beno, ba, asko gozatu, eh, gau berezi horretaz, gau pasa berezi horretaz, eskerrak ziranean den, eta gero lanun batean bintzat, behar bada, nahi baduzu, e, eh, deskantzatu dezakezun. Eneko horoz, eskerrik asko, eta ziur berriro hitz egiteko aukere izango dugula. Bale, ba, zuei. Onda izan. Agur. <laughs> Aztu zait esatea, eta pena bada, baina ez detutzi nahi izan gabe, jum, ez da pasatu jum, jum kompartza. Bale, urrango arte.